Gorostitza eta Errekatxo auzoak eta Sasiburu mendikatea Barakaldoren eta inguruko herrien arnasgunea berdea dira. Eta gainera, aberastasun nabarmena gordetzen dute landare, animalia eta historiari dagokienez. Babestuak izan beharrean, gure azken gune naturalak hainbat eraso jasaten ari dira. Errekatxon bertan Eusko Jaurlaritzak Tellitu auzoa Catálogo de Zonas Canterables del País Vasco dokumentuan sartu du. Eta hori aurretiko baldintza bat da Tellituko harrobia berriro ustiatzen hasteko. Gogorarazi behar dugu harrobia hau ilegalki eraikitzela, inolako lizentziarik gabe. Errekatxo eta Gorostitzako eraikitze masiboa geldi dezala, egindako kaltea konpon ditzala eta peria indargabetu dezala. Oro bat, inguru horiek benetan babesteko peri bat onar dezala. Superzurra egiteko lanak geldi ditzala eta eragile sozialekin batera planak egin ditzala gure ondare naturalari erasotzen ez dion garraio sare bat garatzeko. Trafikoaren arazoa konpontzen duen sarea alegia. Tellitu, Catálogo de Zonas Canterables del País Vasco izeneko dokumentutik atera dezala eta berma dezala toki horretan ezin izango dela inoiz harrobirik ustiatu. Berriro aztertu eta geldi ezala hegoaldeko tren saihesbidearen proiektua. Gorostitza, Mespelerreka, Argalario eta Sasiburu erreserba naturala orain.